Kaixo, lagunak. Horrein bai lasai nago momentu bat. Ni ba Barry Manley naiz, edo Barry Barrez nire izen artistikoa. Bakarrizketak egiten dituen Irlandara, eta hemen bizi naiz Donostian, ba nire asukle koskora nire neska eta bost zeme alabakin. Bai, bost ditugu. Baten bat ezaten dit, Barry zuzea, ba den Opus Dei. Eta ez da Opus Dei, baizik eta kondoi gabe. Beno ba, hau txiste bat euskaldunak. Ba, hemen gaude etenaldian, ezer egin gabe, etxean, bainik bost zeme alaba ditut, eta zaila da, zaila. Ba, hortaz gain, azte honetan, hiru aldiz etxetik atera naiz, eta hiru aldiz gure igo gailuan harrapetuta geratu nintzen. Ba, hiru aldiz, hori dela eta, batzuk dituzte ba koronavirus, baina nik daukat orona dituz. Ez dut orona ikusi nahi emendik aurrera. Dena ba, bakarrizketak euskeraz, ba, bi potroekin ez da, hoi askotan ezaten didate, urtekan, euskalerian eriz erri joaten naizenean, agien zuen herrian egon naiz edo urbil siur. Eta esperientzia oso polita izaten ari da, ni izan ere korkeko kontatuan jaio nintzen, batzutan egiten dut topo jendearekin eta zaten dut, ba, Irlandara haiz eta nunga izia Belfastara, edo, bueno, ni en naiz Belfastara baizik eta korkera, hau Espainia izango litzateke, ba ez dakit, ba, Teruel, existe. Eta zer polita, hemen euskal horrean ebiltzen naiz, ba, Munitibar, Elgoibar, Eibar, edo Zainbar, jendean aurrean egotean, eta txiste kontatzen, pasadizua, historiak, eta beti, jaia beti juten naiz nire aintaren esku soinuekin, eta gure bost urte hasi nintzen jotzen ikasten eta orain, ba, zer polita emengo musika ez da. Eta Joseba Tapiak, segusen duzu ez da, Tapiak iru mila eskaini zizkidan. Hoi nire ba soinua irosteko. Iru mila Tapiak, Kepa Junkera lau mila. Eta orain ba, Carlos Uturgaiz ez dakitzen bat emango dit berak, baina beno, angaude. Eta benetako Irlandar bezala gustatzen zaigu musika eta soinua jotzeaz gain hemen dokat nire gitarra eta bueno, agur esateko mezu oso ba oso motza izan da kantu bat daukat eta deitzen da Euskaraldia eta horrekin bukatuko dugu. Zer? Ai, handako gaztena, oh, mesedez, deitu nazazu, mesedez, nahi dut hemen dek atera monologo bat egitea, edo zain, erian, mesedez. Hori deitzen da, Euskaraldia. Benge Euskaldunak jarraituko dugu, eta hemen dek aterako, bizirek aterako geha. Bueno, Euskaraldia, Euskaraldia, gure eguna ibetzi da. Euskaraldia, baina ere erria, Are the doan erila Nirez bilbo irun eta gaztaiz Donosti ez azkel, han euskaldundu naiz Buru bastendu, warru, latzakendu Zegi hau, reila Nahi bat duzu mintza praktika egin Atera mingaina, tetori gurekin Erriko plazara, itzekiako brest Bai, jau, bizi, eta ai, bezari prest. Bena ba, mutila, neska mutilak, ondo pasa, eta egongo, gea, musu potol bat.